eskolako irakasle nintzala, ere ikasketak, dira dantzakoak, dantzan eskatezitu naiz, kontatu dut buruan, eta gero, konpain ukai sortu genunetik, izan da ibilbide bat, eta abar, baina nire ikasketaz gaztetaritzan lizentziatua naiz, eta gaztetari bezala lan egiten duen, gertatzen dela iritsi zala momentu bat, non beti dantza eta gaztetaritza, eta dantzak eta pixu gehiago hartzen joantza, utzi nuen, eta ja, pixkatzukaiko abentura nolabait burubelar esartu nintzen, eta egia esan arrezkoztik burubelarri hortan hau. Gaien egiten dugu naran, beste lako gauza batzuk ere bai, baina nagusiki beti hortik abiatuta. Guretzat beti oso garrantzitsua izan da dantza tradizionaletik abiatzea, gure proiektu guztia beti dantza tradizionalean daukaten jatorria, batzuetan gai aldetikan, beste batzuetan urratsa aldetikan, gero azken emaitzan, batzuetan agerikoagoa da, eta besteetan ez hain agerikoa, baina gira hasiera abia puntuan beti hor dagoela, bai nik koreografiatutako lanetan, bai guk egindakotan, edo kanpotik gonbidatzen ditugun koreografoekin lan egiten dugunean ere beti badagoela importante bat, osatu horrarakatu hori ezagutarazti eta gure mugimendua eta erakarten mugimendua den bateratze horretan, ez? Eta, hortikan dena den, naiz eta azken urteetan ere ibilbide profesionala hortikan joan da, beti izaten den, ni dantzaria naiz, dantzaria sentitzen naiz, eremuntan sortutakoa naiz, eta sinisten dut horretan, eta oso garbi daukat euskal dantza tradizionala ere dantza garaikidea dela, gaur egun egiten dugun gauza bat da, tradiziotik datorkigun zerbait da, bai, baina niretzat ez da iraganeko gauza bat gaur egiten dugunez, begira ze harinetako jendea gauden hemen, eta gaur egiten dugunez, baita ere garaikidea da. Eta gaur egun bizi geran eta gure inguruan ditugun faktore eta baliabide guzti horietako bat gehiago da, beraz, haiekin elkarbizi da, haiekin elkarbizi dezake, elkarrizketatu dezake, eta ere ulertzeko eta pentsatzeko modua, eta egun ez egun lan egiten dugunean ere, horretan aritzen gara, eta uste dut, guretikan, gure dantzetatik abiatutako kasunetan sorkuntza bat posiblea dela, gure nortasunaretan sorkuntza bat posiblea dela, bai gure dantzetan oinarrituta eta bai gure hizkuntzan oinarrituta, ezta? Adibide bezala, ni atzo itzuli nintzen, Frantzian, Aix-en-Provencen, bertako eskena nazionalean, Prelio Kaxen baleta kudeatzen duen programazio batean, bi emanaldi egitetik, eta asteburuan Jaen ere ginen. Eta egiten duguna. Batzuetan gure txikitasunak eta gure singulartasunak batzuetan muga bezala ulertzen ditugula, eta izan ditake, eta aukera bezala ere ikusi behar dugula, ezta? Eta gure ezkera inor baino hobeak eta inor baino handiagoak, mucho menos, baina badugu gure egiteko eta gure dantzatzeko modu bat, ez? Eta gure dantzatzeko moduak ere ekartzen digu identitate bat, eta beste asko bezalaxe guk ere gure koloretxo puntua jardezakegu hor, eta gure singulartasunaren barruan, eta bertan arakatuta, landuta eta serio lan eginda, uste aukera edo dela beste duzen bezala, guk ere gurean oinarrituta, gurean erakusteko. Pixkan egin zuen kokatu nola pentsatu, nola sinisten dudan lehen inguruan, eta kontatzen hasiko pixka, nondik etorri nondik zatozten eta zertan egitzen zeraten, eta pixkat txibatu diate, ez? Nandizuetan bezala, kokatzeko nire bai zertan zabitzezten dantzan, nola, ze asmo baitare, zegit, zendik askoa? Bago gato, dantzaskoratik, lehiatik, dantzatzen dugu euskal polka. Andoniren eskolatik
Zenbat zatozte? Ah, baina asko, baina gehiago. Eta zer lantzen duzute bertan, nola? Al final ya no pongo egiten pandango eta binarin, eta koreografia Eta oinarria, xef teknika diferenteak lantzen dituzte, euskal dantzatako eta koreografia, edo nola bizan duzutena? Bai, koreografietan nazten dugu euskal dantza eta kontemporanearekin. ¿Los duzute, imakerle? Nagoen. Eskuebas? Horreiteak imakerle. Perfecto. Me mato mal el juego, escucha, ¿es? Vale. ¿Tal vez repitizados? No sé si te he entendido bien. Ah, vale, perdón. Errepika tú, mesedez. ¿Esperas a la culertzen dena jarraitzen dituzte? Bai. Sí, no puedo danzar. No, a ver, yo soy de aquí de Baracaldo, he estudiado 10 años en el conservatorio en Madrid, hice el grado medio y el grado superior. Empecé aquí estudiando con John Beitia clásico, o John Bestia. Y bueno, tengo una compañera que trabaja en la oficina ahora con nosotros, desde mi edad, que Cita también estudió. Bueno, pues ya te habrá contado. Sí, bueno, y luego de bailarines también que ha pasado por ahí. Y bueno, yo no empecé haciendo euskal danza, como suele ser, hacía karate, lo típico porque mi padre no me dejaba bailar, pues venga a karate, y yo pues quería bailar. Y bueno, pues he estado 16 años viviendo fuera y pues trabajando con diferentes coreógrafos y tal, y luego gané unos certámenes coreográficos fuera y me llamó el Teatro Arriaga y monté una compañía. Y bueno, y no solo, y también he hecho cosas de un máster de gestión cultural, de teatro de danza y música en Madrid, también he hecho la Complutense, he hecho lo del BDCC, que sé que vosotros lo hicisteis el año pasado. ¿Qué has hecho este año tú? Eso, y de la segunda, eso es. Y pues bien, también un poco esas cosas también te enriquecen, ¿no? Y como ver que las compañías también son empresas, ¿no? Y cómo poder mejorar, que a veces igual los bailarines nos quedamos con la parte romántica, ¿no? Con la parte bonita o no, y no queremos como gestionarlo, y también es tan necesario, y yo también he aprendido eso, y entiendo cuando bailas igual te quejas porque no te sale bien la pirueta o los saltos y tal, y al pasar al otro lado pues ya entiendo que trabaje tanta gente en una compañía para poder gestionarlo bien y entonces bueno, ahí entendí cuánta gente puedo llegar a trabajar y entendí también cuando se está trabajando fuera pues todas las necesidades que tiene la gente que está por detrás para que todo salga bien. Y bueno, he hecho algo de euskal danza también o de folclore optativa en el Conservatorio de Madrid, y aquí hice algo también con Josu Galat. Sí. Y ya está, y luego más. Bueno, bastante. Tengo más años que vosotros, o sea que... Yo más todavía, ¿no? Bueno. Que has dado el concepto, te seguía un poquito las cosillas, o sea, no he visto, operaciones no las he visto, pero bueno, ya, de la riada y así, Sí. Ya te invitaré. Sí, con mucho gusto. Bueno, besterik, dantza taldetik ere pentsatzen dut ez? Bai, Kuadrilla handia. gure kuadrilla zatitxo bat, bale? Zenbago zoraziko ez dira gure taldekoak, baina gu bagatoz dantza tradizionaletik, zuzenean, dantza talde batetik. Eta gu bertakoak gara, Barakaldokoak. Naiz eta baukagun lagun bat lan irinean datorren aldan. Zean behin, gonbidatzen dugunean. Merezi duenean, ez? Eta, bueno, gure ere, bagatu zapur bat, ikusi zaituztanean holan danak, esan dut, txabal. Hau dia, total pro. Eta hemen gaude, tradiziotik gatozenak, zuke dan duzun moduan zure astapen horietatik, gu astapen horretan jarraitzen dugu, mantentzen gara, eta tradizioa, da gurea. Bai, dantzariak gara. Garaikideak ere, berdin, eta bai, nik ere esan
jatorriak eta jatorria baino ez zain dira jarraitzen dut harremanetan taldearekin, eta gaur egun ere egoera personalagatik eta ez da lehenoko asteroko lotura hori, baina jarraitzen dut harremanetan eta edo zertarako perfectamente kokatzen naiz, elkar bizi naiz giro horrekin nire egunerokotasunean, lanetik aparteko nire giroan elkar bizitzen eta giro horrekin. Eta, giro komplejurik kontrakoa, bakoitza berarekin eta ikusten eta esan dugu, txaba, ikusiko dut adiko garen antrikin, baina ondo. Eta gero beste talde txoren bat? Geu, santutxutik gatoz, testu inguru antzekotik, ez gazte jantzari taldetik. Gazte jantzaritik, bai. Eta hori, Euskal Dantzatik, nik neuk bai azken urteetan egin dut beste dantzarekidea, baleta eta abar, zertxu, apapur bat, testu ingurua zabaltzearren, baina, Euskal Dantzariak, eta aurten ja apur bat aktibotik apur alden du gara, baina... Bueno, hori zain dantzen. Ez. Berez, bihar dantzatu behar dugu. Aktibo izan, horre egun, berak ere. Eta, esan diatzen dantzertitik edo no bai? Bai, gu. Hori, bale, sumatu etortik lehen, kontatu zuten, ez ez? Bakoitzare bai dauka bidea, zania bidez laguntasuna taldetik natu dugu bai, eta horrein dantzertin hau ikazten. Eta ni natura ondoni arestitik, eta horrein dantzertin, horrein urtea. Eta ni Tolosoko udaberritik, eta gero maiatzen aukeraren esentzan baita pixka. Aukeranen. Eta gero dantzertik. Gurekin aritu da dantzertiko ikasle bat, praktiketan gurekin aritu dira Bizpairu, baina orain azkena Izaro, ez zaitu zautzen duzten. Praktiketan aritu zen, gure azken sorkuntzen, ez orain ari da dantzan. Horrezkapen batzu eta ikuskizun horretan bertan, eta bizi Bizpara bat ari da. Lehenengo mailan zaudete... Sabietara Euskal Dantzatik Bai. Euskal Dantzata laguntasuna Primera. Bueno, zutitu eta martxan hasi baino lehen, aurkezten ondoren, ikustatuko litzaidake lehenengo pixka bat hitz egitea de cualquier cosa, preguntas o ondokoak ere igual lagundu pixka bat, bale? Ez gera sartuko zer da Euskal Dantza hortan, bale? Baina bai, uste dute askotan, Euskal Dantza, badirudi gauza bat balitz bezala bakarrik edo gauza oso xipla da bezala, eta segurazki gutako bakoitzaren imaginarioan zerbait diferentzia izan daiteke, ez da? Bai gustatuko litzaidak pixka bat, ez definizio bat, ezer. Baina pixka, nahiz da airean bota gustatuko litzaidak pixka zerrendatzea, zer den guretzako zer ematen digun dantza tradizionala, ezta? Zerrekin lotzen dugun. Ingo ditugu bi modu ezberdinetan. Lehenengo pixka nola bai kontzeptutik, bai? Eta gero pasako dugu konkreziora eta inkluso ze dantza, bai? Batzutan kuriosoa da, iruditzen zaigutenak berdinetaz hitzeiten nahi gela, eta gero konturatzen gea, ostras, ez? Batentzat dantza tradizionala izan daiteke, dantza taldean egiten duen repertorio hori, eta bestela, segura zertan ez egon dantza talde batean, da kaleko dantzari bat, ez da inoiz eskolatu izan, baita ere ari da egiten, ez da? Bueno, pixkat, eta horrekin segurazki osatu zakegu abaniko zabala. Botatzen dugu, pixka bat, gutako bakoitzarentzat zer ulertzen duen Euskal Dantzataz edo Euskal Dantza tradizionalataz. Venga, ja aurkeztu gara, ja zuta hori horretxek,
¿qué entendemos un poquito? Cada uno de nosotros, ¿qué es la danza tradicional? Como es esa imagen que tenemos cada uno de nosotros personal de la danza tradicional. Ni pentsatu. Vale. Bueno, origen bat, Luis XIV, Rey Sol, ¿no? Esos veranos que pasaba en el País Vasco francés, y como de ahí también cogió pasos, bueno, vosotros que estáis en Lanchester, ¿no? Es como a día de hoy hay pasos de la Euskal Dantza que se hace a nivel de todo el mundo en clases de ballet, que él cogió de nuestra tradición. Entonces, para mí, por lanzarte algo, Sí. No sé. Tuve una charla súper interesante sobre este tema. Una chica de Bilbao, Dagoneska bat Bilbon, filosofoa dana, dantza ikasgelatik eta oso interesgarria egin ibisalbizu, eta egin zuen konferentzia bat, nik ere dioe mito horren ingurua, Euskalduna ikastola oso arro dela nola dantza klasikoan gure urratsak, eta hor teoria diferentea daude, nik ere izan duena, baita ere Xuberuko eta Gipuzkoako dantzariak egon zirela Luis Amalogarrenaren kortean, truke hori, oso kuriosoa zen, hain zabaldutako mito horitak, bea ez duzan esatea, adibidea jartzea, baina gero pruebak finkorik, registraturik, esateko hemen dago froga, ez dagoela. Bueno, mito bat dala, ez da. Izango ditu bere parte egiarenak, eta izango ditu beste parte kontakizuna. Baina nik esaten nion bizi ezu, baina oso ondo etortzen zaigu Euskalduna. Gure txikitasunean, zer ondo datorkigun kanpoan gaudenean hau kontatzea, oza, ezken dikusioa. Eso ere ez da, bueno, probetan nahi du ginen. Gehiago? Nik zer den edo zer nola ikusten dudan ez dakit oso ondo esate, baina niri zer transmititzen didan bai izango litzateke ez dakit familia sentimendu bat edo apur bat transmisio bat nik neuk adibidez asko lotzen dut, igual arratiako jota amamarekin, eta mama dantzaria zen, lehiaketetan ibiltzen zen, eta uste dut niri, karo, 8 urterekin hasi nintzen dantzan, eta azkenean 8 urte eman ditut, orduan ez dakit, kontzeptu modura hori batez ere, familia bat, azkenean herrian transmisioaren kiltza bat. Transmisioa, nortasuna, azkenean da euskal nortasunaren kutsu bat ere, bai. Bai, adibidez zentzu horretan, diasporaren inguruko ikerketak edo galdeketak eta atera izan kuriosoa da, nola diasporako euskaldunen artean euskaltasunarekin identifikazio maila handiena ematen diena euskara eta pilota dira orden horretan. Euskara ez barkatu dantza eta pilota dira orden horretan. Batzen kasuan bat eta bestean. Euskara baino askoz, desente gehiago, igual hizkuntza galduta dute, igual 3., 4. Belaunaldietan eta bat, baina bidez identifikazio hori hemen gaudenak, kanpoan dauden haiek esate baterako identifikazio hori asko dantzatik dukat. Gehiago? Nik bat egiten dut, ontzita godenean eta plazara alteratzeko godenean nortasuna, kultura, izabera ez da. Arrotasuna pixka. Gehiago? Netako dago zat oso multidimensionala, personala eta denboratzea aldatzen joan dena. Esan nuke batez ere jendearekin erlazionatzeko modu batez. Txikitan jolasaren bidez, edo aktibidadearen bidez, korrika besteak molestatzea edo zirikatzea dantzaren bidez. Eta gero
lantzen zoazen enean, ulertzen duzu baliera beste gauza batzuk, ondarea eta beste errazio mota batzuk jarratzeko aukera, ez? Igual txikitan normalean izaten da kirol kompetitiboei edo kompetitiboen bidez jendearekin harremantzea eta dantza talde bat da gehiago esan dutena, ez? Familia eta horako lotura sendoak egitea afektuaren bidez eta ez kompetitiboaren bidez, eta batzuetan dantza batzuetan ulertzen dut kompetitiboa dagoela. Eta gero, hobetzeko disiplina, badago inauteriak heltzen direnean olako eromena, ez? Badago bentari, horan bizitzaren esparru askotan eragiten dizuna. Eta gero ere, erlazionatzeko balio dizuna beste mutil batzuekin, mutiltasuna landuz, beste neska eskolekin ere bai, erlazioek garrantzitsuak egin ez ere, ez? Eta gero ere beste talde batzuekin, oso garrantzitsua izan daietzako beste persona batzuekin erlazionatzeko, bizitza osoan zehar. Eta ez bakarrik dantzea tradizionala egiten duen jendearekin, edozein dantza espresio artistiko egiten duen jendearekin, kapazidade ulertzeko, artea zertan, eta nola erlazionatzen zaren beste kultura batzuekin ere, tokieratzen dugunean, ebakuetan, eta seguro asko setitu gura, biraien batean, esatea nik ez dut persona ulertzen hizkuntzak, baina badakit zer esan nahi dian, eta badakit nola razonatu behar. Eta hori da gauzat oso holistikoa, ez? Ez da zerbaitena finkoa. Orduan, claro, ez da zaila da esaten hitz batera. Iago? Niretzak orain da dantza munduari lotzen hauen dantza mota bakarra. Zerean hip-hopean eta kontemporanean aritzen ditzen hauen. Hau da dantza aritzeko doa momentu bakarra. Iago? eta sentitzea eta egotea hori edo arro edo sentia araztea zure eta dantzatzen bai berdin. Lehiago? Netxoa festa ere bai, erromeiak eta netxoa parranda. Hori gara netxoa ere bai, izan. Teknikara oso ondo da, baina gero bai disfrutatzea zuerra. Dantza bada beti borgarako berdin zaide dantza lotu bazari jain bat erroketon bat izan dantza badu funtzio hori izakion gan, ez? Nik uste naturala segutazki, ez? Gehiago? Vale, bueno, nik uste nahizetan gauza diferenteak atera diren, nik uste gauza bat komunean bat dutela, ez? Gehienek, eta ez dugula dantza soilik teknika edo ariketa fisiko edo gimnastiko batekin lotzen, bezik eta ez? Nik uste hitzen dugunagatik denak erala konstiente, bai, ez? Badala dantza erraminta bat teknikoa, fisikoa, ez? Gorputzara, baina badaukala balore bat gugan hortik haratago doana, ez da? Transmisioarena, sozializatzearena, nortasuna, kariñoa, zaterarian hitzak ez, asko hortik doa, ez? Eta nik bizitzen dudan momentutik baita gehiago bizi, taldeko bat gehiago bezala, ez besterik ez. Azkenian badauka, dantza tradizionala badu
lotura afektibo, transmisio kate bat gehiago izateak ematen dizun hori, edo kolektibo handiago bateko beste aletxo bat zeranaren hori, dela agian teknika edo fizikotasunetik haratago dikoan zerbait, gehiago lotuta sentimenduekin edo eta nik uste hori pixka bat azaltzen dela, ezta. Aizue, eta hau lotuko badenun ja dantza konkretuekin, hau da, ni zerrekin identifikata ez, jotak azaldu dira esate bateratu ez, arratiko jotak azaldu dira, baina hori, adibide hori azaldu da bezala, esan dituzuten gauza hori zerrekin lotzen dituzike, hau da, zein da zertzeko, euskal dantza honekin identifikatzen nahi zen. Gabiago, abaniko oso zabal batean gaudela, atera da kale giro, festa giro bat, edo beste norbait repertorio batean pentsatzen, uste dena esan hartatu. Nire kasuan, eliketik gero konsientzia hartzera eta hola ibilbide horretan, bai ikasi dugu azken urtetan, eta ni zerbaitekin bidatko banitze gaur egun, zango nintzateke sokaretik. Soka lotura, azkenean horrek ustartzen duelako hasiera baten esan dugu guztia. Bai, balore simbolikoa, ez? Bai. Ni ere bai. Gainera bai, azkeneko sorkuntz horren inguruan egin dugu, piskat konzertu egin inguruan. Egia? Adina egitza azaldua, ez? Hartu dugu ere? Zan uste dut azkenean, adina dozu zuela piloa dantza, adina dozu hartu dantza gure dozunen. Baina azkenean adina dantzatzen dozunean da benetan motibatzen zaren momentua edo gehian, edo menos nik emozionatzen zaren momentu edo amenos heldu adiatzen gehien. Egia? Ez sinisten hauetatik aparte ez daukaguna. Ziterdatzeko izan dela. Nik tolosako izan da borondantza beti okatzen burun. Zautzezte borondantza? Ere? Bai? Ez ustela komentatzeko, Bai? Bai? Kontatu hola, pixka, titular baten, pixka jarriteko zertan. A ber, azkenean da, Tolosako Patria San Juan, eta San Juan egunen atatzen gara 22 pertsona, eta da guda dantza, osea da representazio bat bataioi batena. Ezpata hartzaren familiako, Gipuzkoako ezpata hartzaren, ez, kokatu zageu familiaren barnean, ez eta badauka bere izitasun puntuak dantzakeran, eta ezpata motel bordoiek, eta nada, ez da? Agintariena, kurreinoa, ez, itzaten dozunean, hori ere da, eta gero adibidez, sueltoan baino, nire gehiago gustatzen zaizkit ingurutsuak eta olakoak. Igual parra no está de agua. Teosia. Eta ikustea, bere kasa, bere gara egiten dituzte. Ikustea edo egitea? Dantzan egiten ari zaren bitartean ikustea beste nola egite dute eta desberdintasun hori. Agian egiten ari zen bitartean beste bat punta egiten duen edo beste erantara egiten ari duen badauza eta batzuek beti iparraldeko moduan dantzatzen dituzten ari ziren. Beti alaia beti. Orduan
uste dut gurean ez dela nire kontua bakarrik, uste dut gazte diren inguruan ere badugula lotura berezia maskararekin eta zureako horrek ere ematen digula asko landu izan dugulako eta nik bi dantza azpimarratu beharko banitu bat alde batetik jota porrua eta gero maskara Zegi zuen gaztea izate, gazterik etorri zantzan errentegira maskaradarekin. Claro, tamalauko. Bai, zeitze urte dantza, garai hortan, aldi bat antolatzen gero, eta nire gile txuskatu eramaten eta mogoratzen. Bilago? Baina adibidez, pizkat barran atorrela larrain dantza daukat buruan beti. Momentu bat, dantzari egunetan etorrela azkenean ateratzen garenean guztiok, bai dantzariok, bai ikusleak, ateratzen garenean guztiok, eta da pizkat eromena. Bilago? Zaten bat gehiago? Ni etxako ganango. Momentu ez egit zikotzu gure ganango horrekin, baina kada eta... Zame, arrun galdetu egin behar nuen, Bizkaia entortez, que raro yo que duela estar. Dantzari dantza hor nintzen, hor nork esaten duen. Mila litin dugula, txikitatik. Bueno, hori, Bizkarrei asko pasatzen zaigu agurra, zena milioi alizik egun ez. Gure dantzari dantza. Bat gehiago? Bueno, nik ere zuerako maskararekin ere lotzen dago da, nire antitezen gaztedikoa, eta bera joan ez dut eta, bueno, nire antitek egiten zuen, zuretin hon egiten zuen kantinearen papera, eta induktea eta argazki dago. Osa, eta, ezak, emozionatzen du. Galdera bat. Eta aipatu ditugun dantza hauek esate baterako nola ulertzen ditugu? Galdera bada, eza juzgatzeko ni mucho menos, galdera erabat ireki bat, nola ikusten ditugu gehiago? Edo bi aukerak ere baleko izan dituzke, hau da, gauza itxi bat non hau horrela da eta ni naiz ejekutore bat horrena edo ikusten dugu aukera bat hau da dantza, hau da patroi orokorra, hau da proposamena eta hor nik dakar nire jolasteko, improvisatzeko, proposatzeko aukera. Nola bizi dezute zuen? Bizipenetik, diot batez ere. Adibidez, aipatu ditudan biak, berez niretzat garrantzitsuak dira, edo horiek transmititzen dira euskal dantzaren funtsa gehien libreak direlako. Bakoitzak egin aldeu bere modura, edo momentuan ere zuk zeuk improvisatu edo experimentatu eta horrek ematen diola apur bat ez askatasun hori, herrikoitasun hori ez duela zertan horrela izan. Apur bat libre aritzeko, bai jota porruan, soltoan edo maskaradetan ere, bai oinarri batzuk daude eta horrera egin dezakezuzuk eritura bat badago, baina horrek ematen dizula askatasuna. Hori da niretzat euskal dantzaren, edo niri euskal dantzaren ematen didan egin den. Uste? Abide bi esparru ez, nioitu nahiz analizatzera esparruta izan da, bi esparrutik badago esparru zurruna, dantzaren erregelak lazitu gora, txonde batean, pilak mantentzea, ez joatea taldea eszenatokian erditik, gabe, oso zurrunak, ez? Hori gaizki egiten baduzu,
apurtzen da zerbait. Claro. Eta gero badago bakoitzaren dantza estiloa, eta hori aprezio egitea. Zorruntasun horren barnean, firak mantentzearen barnean, persona bakoitzak badauka bere espresioa, bere artean nola dantzatzen duen, eta hori ikusegotik ikustea, begira, persona honek egiten dau hau modu ontaz, edo makurtzen da gehiago, edo altxatzen du buruaz, ez dakitza, eta hori ikustea eta apresiatzea, eta ikustea ez dela modu bat ongi egiteko, ez dago modu bat ongi altzatzeko. Arauen barruan, argiago ez, horrela bertzen da jokoa, baina hortik kanpo, bi dantza edo hiru dantzak eduta, euskal tradizioak dauzkan dantza asko ez horrela finkoekin, eta horrela eta pausua eta lepola eta guzti hori, eta ez dut usten da benik improvisaziorako esparru asko, ez dakit datorren dantza militarren gatik, edo hola horretzen direlako, edo Nikola ikusten dut, badirela bi mekanismo bata bestearekin dantzan ere, jokoan. Zuk aipatu zu, pixka jauzien adibidea jarri duzu, ez? Nik uste eman duzula klametxo bat, ez da? Nire ustez, jauzien kontua bada euskalkiekin gertatzen den parekoa. Hau da, funtsa bat dagoela eta oinarria berdina dela, baina gero bakoitzak bere datzo taldean edo bere herrian edo ezakit egiten duen modua fiskat ezberdina da, eta desberdintasun horiek bada gero aberastasuna ematen eta hori bada improvisazioa edo sorkuntza ezakit agian bakarrik edo soilik joera da, baina azken finean gertatzen dena berdina dantzatzen ari garela eta era berean ulertzen dugula dantza, jauzia, baina gero espresatzeko modua desberdina dela. Ez da inbeste tradizioa eta sorkuntzaren arteko nire ustez biak dira. Funtsa berdina da, baina gero interpretazioa, ez? Pertsona bakoitzak horren inguruan egiten gero dantza talde berean ere naiz eta teknika respetatu eta naiz eta hori arau finkoak segituta bakoitzak bere era zein heinean nola ikusten duen kanpotik agian ez da asko apreziatzen, baina nork bere estiloa ere badu. ¿Cómo lo ves tú? ¿Cuál es tu ámbito? Es que vaya tema. Digo porque creo que complementa muy bien, porque es una visión de otro campo. Bueno, o sea, yo creo que claro que hay que conservar, ¿no? Bueno, es la tradición. Es verdad que a veces, bueno, tú a veces te sales de ahí, a veces igual a los que son más tradicionales, ¿no? Pero yo creo que la sociedad ha evolucionado, no se baila igual que hace 50 años, entonces creo que la Euskal Dantza también tiene que tener ese campo más abierto, pues estado tradicional, y eso hay que conservarlo y hay que guardarlo, pero también hay que abrir un poco más y porque bien improvisar con las herramientas del folclore de la Euskal Dantza y hasta llegar a otros campos o llegar a otros sitios, ¿no? Bueno, y sobre todo pues porque no vivimos igual ahora que hace tiempo. Las técnicas también corporales han evolucionado, vivimos más, los bailarines supuestamente bailan más, hasta más mayores hoy en día, entonces a veces yo las disputas que tenía con algún profesor de Euskal Dantza era bueno, igual tengo que estirar el pie de esta forma o tengo que caer de esta forma tal, vale, sí, pero eso se bailaba así tal, pero si lo estoy haciendo me estoy haciendo daño, pues igual es que esta forma de hacerlo pues igual ha evolucionado y no se tiene que... Y entonces bueno, ahí nos metemos como con el flamenco con los puristas o con los que hacen creaciones
más contemporáneas. Entonces, bueno, me parece que hay que conservar tal, pero muchas veces igual llevo yo a mi cuadrilla, llevo a Euskal Dantza, a ver Euskal Dantza que se hace, pues yo qué sé, las fiestas de Bilbao, donde sea, y a veces como, no, vámonos, tal, no sé qué, digo, no, joder, pues vamos a verlo, y creo que se debe hacer pues todo lo que tal, pero que también darle ese punto de improvisación, tal, porque eso es verdad que yo no lo veo mucho. Y me parece también interesante y que, joder, me parece que puede enriquecer mucho también a la Euskal Dantza, pero también conservando, no te digo que se quede ahí solo cerrado, pero yo es que ¿qué te voy a decir? Que luego también del ballet, de la danza contemporánea, entonces yo también al principio a mí me daba mucha locha improvisar y hoy en día me encanta, pero es también improvisación, es una técnica más, hoy he aprendido un poco y yo considero que pues como que hay que abrir también ese círculo que a veces está un poco ahí. Nik uste zentzu honetan bizi dudan bezala, bueno, hasieran esaten genuenaren hildotik, ez azkenean Euskal Dantza ulertuta abaniko oso zabal bat bezala, eta batez ere funtzio oso diferenteak betetzen ditu, oso diferentea segurazki, esate baterako dantzak bere horretan historikoki ez Euskal Dantza bakarrik, eta munduan ez dantza tradizionala eduki duen funtzio sozial hori, ez da? Eta daukana gaur egun edozein dantza estilo daukan funtzio sozial hori harremantzeko, ospatzeko, komunitatea sortzeko, eta kasu honetan hemen Euskal Dantza izan duena hori, eta hor segurazki improvisazioak, jokuak, pertsona bakoitzak bere izaera ematea, hori dela hor dago, ez da? Eta naturala dan bezala, horrelako eremu batean arraro dena da gu denak adostean nola egingo dugun, batoz, orain ezautzen gara, topatzen gara, azten gara, eta zintuzun moduan nik daukan derea, eta sortatuko da, ez? Sortatu behar badu, edo ez bada junko ondoko garen gana, ez da? Bueno, aberaztasun hori, ez da? Nik uste gala esparru bat, eta segurazki eta gaur egun sensazioa daukat ari dela berreskuratzen ere bai, nola bai, bine, bueno, bintzat nire belaunaldikoa edo bere esparrutan, bueno, izan gera oso instruituak entre komila dantzakera konkretu batera, eta gero gombiatu izan zaigurean, nik adiz nire ibilbidean, koreografo garaikidekin eta lanean, improvisatzera, uniformatasun hori hautsi beste zerbait dira, zer, bueno, hori horregon da, hau da, orain dela 100 urte, lasai asko improvisatu bakoitzan ere, nik aurretik zuatzetiko hain gurutzatu hain, hori egon da gure artean, ez da gauza transmisioan askotan horrelako baloreak agian galdu egin zaizkigula ere bai, ez? Baina batzuetan iruditzen zait, dantza garaikidetik eta gaur egun erabiltzen dian pautak, ez? Elkarrentzun, improvisatutan. Nik uste dantzak, orokorrean dantzak maiuskulaz, berez, kortasunan hor ditula. Eta nik uste dantzaren funtzio sozialak gordetzen ditula balore horiek oso ondo eta naturaltasunez eta freskotasunez. Gero beste alde batetik badaukagu, errealitate uka ezin bada, dantza talde orokorrean, gure herriko historian, garai batean sortu dira funtzio batekin, eta bete duten funtzioa, kasu askotan, holtzara eramateko edo representatzeko hainbat dantza, eta horrek dakar estandarizazio bat, ez? Eta teknikaren eta perfekzioaren ezberdina da, norbait musika entzun eta antzerten jartzen danean, edo astean 3 saiatzen dagonean, eta tal, ez? Eta horrek ere, guztut, bere balorea daukala, bai transmisioan, bai difusioan, eta teknikaren lanketan, ez da? Euskal Dantzak lortu duela komplejidade tekniko bat inkluso, herri dantza bat izanik, esate baterako, gero beste dantza teknika batzu eta jotzeakoan oso baliagarria izan zegoen,
nahiz eta hortan abiatu gero dantza klasikora, dantza garaikidean, edo beste dantza motota azten zaren, ostra esan dizu, joder, oinarri bat daukagu, ez? Eta, bueno, nolabait bada hain aipatutako honegatik, ez? Eta, bueno, eta zuen, bordon dantza aipatu da bezala, ez? Funtzio gure dantzek badaukate ere funtzio erritual bat, eta erritualtasun horrek, edo dantza talde egiten den lan horrek, badakar, perfekzio bat, seriotasun bat, bordon dantzan, norbait filatik antatzen bada, ez? Baieko atzetik, ez? Bai. Eta esan, bueno, horrek ere ekartzen ditu beste balore batzuk, ez? Nik uste Euskal dantzak abaniko horrek oso aberatxe egiten duela. Askotan, atzerrian lanean aritzen ganean eta, ez? Galdera tipikoa, ez da? Elkarrezketa batean eta deskribatu guzu Euskal dantza, ez naiz kapasa, imposible da. Ez dago Euskal dantza bat. Hain herri txikia izanik, egia da, daukagula estilo variedade oso handia, pentsa, atera da maskara, atera da jota, atera da bordon dantza, atera dia jauziak, atera da ezagize. Horietako bakoitzak teknika oso diferente bat eratzen dute. Batzuetan gaude lurrarekin erabat harremanetan. Zirkuluan. Beste batean gaude bikote dantzataz hitz egiten. Beste batzutan formazio ez, zortzikoten formazioa. Batzuk lurran, beste batzuk oso aereoak dira. Batzuk oso sozialak, teknikoki oso simpleak, eta beste batzuk, txurrego maskara dantzatzeko, dantzatu egin behar da. Teknikoki komplejoak dira. Orduan nik uste hori daukagula, eta teknika oso diferenteak izateaz gain, funtzio oso diferenteak betetzen dituzte. Nik uste horrek ematen digula, balore positibo bezala, oso irikiak izatea eta oso irikiak izateko aukera, edo bakoitza identifikatu leke batekin, edo ikusi zera guztia, nik uste horrei oso interesgarria da, ematen dula aukera pila bat, bakoitza bere modura garatzeko, arlo sozialen geratzeko, sorkuntzaren ere gura eramateko, ulertzen dalako, nik nire ontatik beste teknika batzuekin harreman du daiteke, eta elkarrezketatu ezaket, eta horre ere badago bide bat, ez? Zesan dut, bi urta egizte, hortan nabilelako eta hori zantzalako horrein gero egite ekin genion bideari, nahiz eta beste lemunekin ere harreman zizan. Orduan, pixkat iritsita, Euskal dantzaren irikitasun guztiontara, Euskal dantza tradizionala laborategi batean gaude, ez? Laborategian. Ez herri berko dugu, ez da? Ziko, pixkanaka gorputzak martxan jartzen, ezuenik, ez naiz bat ere maniatikoa izaten, norbeak nahi duena egin dezala. Baina nik gonbidatuko nizueken, oinetakoak pendu eta edo galtzerditan edo jutxik egitera. Gonbidapena, ez beharra. Horkia bakoitzak ikusten, iruditzen zai, lurrarekiko kontaktu hori, harreman hori eta bar, ere hori da hola, eta nolabait denak berdintzen gaitu da, ere bar. Pasiko bera oinez espazioa, bai? Oinez espazioan, momentu zingo dugun bakarra izango da ibili, espazioa bete, sarean daukala musika guztia, baiko ez zerbait, Kable bidez ez dago, Kable bidez ez dago, Eta, zera,
fotografu bat egin egin genuen lan, Mikel etorri duzuna intrusa, Damian eta Bizkainak. Beti esaten ziguten egunero eguna da azten genuen, azte aurrera, eta pertsona bakoitzak egunean 11 minutu bilbeko zela zeraka, gure plano guztiak horrekatzen dituzten. Aurrera. Bale, orain mesedez, oinez goazen honetan, segi, zer ditu? Oinez goazen honetan, goazen pixkat konstientzia atzera nola ibiltzen daizten. Hau da, zerekin zapaltzen dudan, orkotik dutara, nire tesoek zer mugimendu egiten duten, bai? Ez izan hain gantzanik, izan pertsona. Bagitzaia ala, ez berdintasuna, izan pertsona, baina guazen konstientzia hartzea gure gorputzarena. Eta bain, atzera juten geha, bai? Edo aurrera, baina saiatu nire konstientzia osoa izaten. Hau da, atzera joateko ez dira izan, hau da, nire campo de visión esaten da oso zabala da. Aber nola indezaketen, harremantzeko gainontzekoekin, baina hortikan, bale? Izan gabe, bai? Venga, guazen aurrea. Eta oso importantea, harremana gutako bakoitzarena espazioarekin. Espazioarekin eta gainontzeko kideekin ere. Eta saiatu konstientzia hori lantzen, bai? Atzera. Besoak, orkoak, hau da, garrantzitsua nola harremantzen aitzen espazioarekin eta pertsonekin. Aurrera. Bixiago, azteko gertiko bazen. Atzera. Eta aurrera. Baina orain, oinez goazen honetan, zuetako bakoitzak, beste pertsona jakin gabe, adibidez, nik hartuko dute referentzia bezala zuetako bat. Zuetako bakoitzak hartuko du beste kide bat, ari esan gabe, ezer. Azk ez du zertan jakin beharrik. Eta beti ikusi egin behar dut. Eta beti nire kanpo eduzien horren barruan egon behar dut. Eta ez du balio dela korro baten azkea kanpotika benetiko, bale? Espazioak jarraitzen dut ibiltzen, zabaltzen, harremantzen, baina inoiz ezin dut galdu biztaz. Eta orain bi pertsona hartuko ditut, eta bi horiek beti uki behar ditut, eta nik meteko mugitzen behar duten bezala, baina bi horiek beti eukitzen biztaz. Hiru. Lau. Norabide aldaketak, abiadak, bai? Pega gehitzen. Bat gehiago?
bali dena paretan kontra jartzea, Stop! Izten ditugu begiak. Jartzen ditugu oinak paraleloan. Eskuak aske. Ozen pixkatan masketak. Bildurrik gabe soinu atera. Zertia. Izkitzen gea erabat, bai? Hartu, betetzen gea kopera. Izkitzen gea kopera. Guazen kasi radiografia bat egitea gure oinetatik burura, bai? Gora eta bera, eskaner bat bezala. Imaginatu eskaner bat pasatzen dela, eta guazen pixat visualizatzea gure barnekalde hori, kontzientzia izatea. Duguna da, eskaner horrekin jarraitzen dugu, bai? Oinetako behatzetatik hasi, orpoa, orkatik, baina orain egingo duguna da, atal bakoitzetik pasatzen ganean mugimenduan jarri atal hori. Artikulazioi mugimendua emango ganean zela. Ez du zertan ezer handia izan behar, ez jun formara, da? Artikulazio bakoitza esnatu nahiko banu bezala. Eta begiak itxiakin, lasai asko, sensazioetan jolasteko, orduan egiten dugu betik, gora eta bera, bai? Eta horragoaz ikusten, nondik pasa naitekeen, zer daukan mugimendua. Saiatu konstientzia ontatik egiten, bai? Azten gara ironiz, nire konstientzia ontatik. Eta pizkanaka, horrekin dugu gona pina bat egitera elkartzen. Elkartzen, bera multo oso trinko bat osatzu bat, eta jarriko ga, honea behin. Bueno, hain saiatuko gauzat egiten. Egingo dugu besterik gabe ibili. Baina saiatu behar dugu gorputz bakar bat izaten. Bai? Hala, ez egizema gauden, 25, gutxu eragera. Ezin dugu 25 individu izan. Gira, baina osatzen dugu taldea. Zer damen bat ez erantuko duguna entzumena. Hala, oso garbi auki berde, kolektibitatea zen bilitzeik. Bueno, jasontagoaz den uniformidade maksimua. Beste gabe ibili, baina izan behar dugu laba bezala. Dena terrola. Bueno, a ber nola moldatzen gehan, elkarrekin joateko. Bai? A ber, ze pasatzen. Venga, nuntatzen. Remedio esan, oso adi egon berdetela, baten momentu elkarri transmititu behar diogu. Venga, a ber, ze pasatzen. Bazen? Importantea, elkarretzutea, konzentrazioa, elkarzentzizea.
ulertu da, ez? Bueno, orain, bideo honetan goazela, gutako edonok erabaki dezake honi norabide aldatzea. Adibidez, egin, arguntza goazen bezala. Igual orain Mikelek erabakitzen du proposamen hartzea, Ze pasatzen da? Gure erabakien garrantziaren oso jabe izan behar dugu. Hau da, hola baldin bagoan, eta nik egiten baden, gure por la cara, ez niorrez enteratiko. Bai? Nik nire erabakia hartzen dut, baina nire erabakiakin denak etortzeko, pixkat, nire erabakia nola gauzatzen duten ere, pentsatu dut. Bale? Venga, azten gau nintza, azten gau yes. Erabakiak lasai hartu, baina konsiente izan da hartu. Eta pinontatik batzen soka batera. Jartzen dugu soka bat. Jarri zorta lehua. Soka bat, ematen geha eskutik. Eta batzen hori, zai? Igual azten dira zure YouTube bideo bai taldea izan da Seguidas días daudelako ere abituan
ditugu orain. Aurreko zubia. Eta atzekoan. Vale, gauza, bueno, pero momentu batean atera da soka, soka txakunetan bada simbolo bat oso gurea, oso forma diferentetan azaltzen dara, baina era berean mundu osoko kultura tradizionaletan presentea dagoena, eta oso simbolo simple bat dauka, baina oso argia ere bai, elkartzen badatik badera, eskutik ematen badera kolektibizitare baten, bere, bakoitza bere ezaugarritatik, ondokoaren diferentziak onartzen ari gara, hemen horrela baldin bagoa, guztiak elkar onartzen ari gara, gizartearen bateratzea dantzaren bide psikologia hori ekartzen digu, ezta? Orduan, bueno, guazen pixkat orain soka horren barnean jolastera, bai? Guazen pixkat soka hori korapilatzea. Sokak gaude, nekiko dutena tarteka sokak hautsi, eta zuek hor dituzute, jolasteko aukera sokak elkar burutzatu, zubiak egin ditugu aurrean eta atzean, baina non urte egin ditzake, igual papatean hemen eta ozen pixka bat jolastera, bai? Sokak egin, sokak esegin, dos, venga, ba. Gau, naiz, zela?
eta beti egingo dugu. Adibidez, beti kasten gara, bai? Beraz, betik, zuen arte, kaotikor arte. Bale? Adibidez, ni baldin banaiz lehenengoan nire taldean, bai? Ba igual, nire proposamena da batenakor daude, bai? Baina momentu handian, azkena izatea pasatzen nahi, zoreintzun proposatzen duzu. Bai? Gure, soka bakoitzeko aurrezulariak proposatuko du, gainontzeko zego, momentu handian, banoa azkena, urrenkoa izan. Bale? Zamak, bin, eta hir. Venga, zengean? Baina, konstiente izan, nire proposamena denek jaso behar dugula. Zuen ardura dauzkagula. Egunerokotasunekoa izate duena etzate dantzaria. Zerate pertsonak egunero milaka keinu egiten dituguna. Egutako egitza bat. Zer editu, pentsatu, eta aukeratu dugu. Izan lehike keinu txiki bat, izan lehike komposatuagoa,
baina gure egunerokotasunarekin lotura daukana. Norbait ez zalantza badu, pentsatu lasai, esnatzen geanetik horatu arte, lanean, ikasten, klasean, ensaioetan. Vale, stop. Inoiz, ez dugula epaitzen. Norberaren gauza, norberaren aktire. Azten gera, oso tempo lasai batean ekintza hori egiten. Begira, orain egingo duguna keinu hau, saiatuko, ni jungo naiz esaten pauta diferenteak. Vale? Orain ningo gola, baina beti keinua berdina da. Zuek aukeratu zutela, nahi bazut aldatu, raiatzen bana ez dira, mierda denbora guztia horrekin, aldatu, lasai. Kontua da, nola, mugimendu bat, posible dugunera aldatu, forma diferente. Begiak itxi garera esaten dez, batzutan da modu bat kontzentratzeko gehiago norbea bere buruarekin. Libre baita ere, norabide diferentetan lan egin, sentitu zaitezte oso zuekin, ez dira hori nahi nuen esan, eta ez zibilia, ez dira, horreko lindu barbunik ere bai, zuenean, bale? Doktorako erabili lehi zuten dugu. Venga, azten gehan, keinu hau, alduda motelen egiten. Alduda motelena, beste gorputzeko atal batzu sartuko direla funtzionamenduan. Baina ahalik eta estilizatuena. Hau da kasi, el movimiento estrella de mi vida. Kotidianoa da, baina oso kriston garrantzia dauka. Orduan nola erakusten dut ahalik eta gehien. Keinu natural bat izatetik, super mugimendu bat izatera eramaten dut, ekintza berdin hori. Eta horretarako implikatzen du nire begirada, nire gorputza. Guazen kontrakora, gainera mango dut gauza oso azkar, oso urduri gabe. Orain gehituko diotena da, hau bera altura diferentetan egin dezakela. Denak hau hemen ez, planutan. Zaken gorago, berago, ertaina, horrera aino da maksimoa, bai? Eta hor, jolastu. Denak dira aukerak, ez dut esaten behar denik, aukera bezala.
gogoratuko dut, ez dia, da super, ia bat kostatzen dut mugitzea, ez da oso dentsoa. Guazen horrea eramatea. Ez di balde batean sartu beharkoan nintzen, asko kostatzen zait dago egiten. Asko kostatzen zait. Osa, mugitzea, gauza batetik bestera, oso pisutsua da, oso... Eta hori berriz haize bola bat egin, zurrumbilo batean hau, zurrumbilo baten barruan. Eta bueltatzen espazioen mugitzera, zurrumbilo horren barruan. Azkar, nola, oso fuertea da, da olatu batean. Eta tsunami baten barruan bezala, Eta itxasertzera iritsi naiz. Eta Ramonen guztiarekin, pixkat uretatik ateratzen zera. Inork ez dena zela gure egunerokotasuneko mugimendu bat hartu eta eraldatzen joatea ez daukagu mundu zalantzarik inor. Haineko nuke bakoitzak hartzea dantzarekin orokorrean, gehienak izan zute dantza tradizionalak izatuztela, horki izan leike edo beste edo zerretik, pixkat zuentzako dantza mugimendu ohiko bat izan daiteke. Ez? Edo zen, jozuentzako dantza mugimendu berdintzaren. Bale? Edo zen. Aukeratu zazu. Dantza urratx, dantza mugimendu bat, mikro esalditxo bat ez. Bakoitza zuena, hobe personala izatea, Gere du? Venga, zenga espazioan. Hasten gera, bakoitza berarekin. Daukagu mugimendu
bat, Orain saiatuko gea pixka bat ikusten, nik osatuten nimi esaldi horretan deskomposatzen bezala. Deskomposatzketa lan bat egitera. Hau da, nik lauanin bat egiter badez, bai? Bale, oso badakin niretzat zaburrak badala. Claro, hemen dago, hau. Hemen dago, hau. Hemen dago, hau. Hemen dago, hau. Bai? Deskomposatu zuen urratx hori, egin bat, mikrogauza txipi aurkitzen dituzten. Bai? Zutenean, azur lasai. Aztertu, bat hori. Alik eta deskomposizio handiena, Gero leku gehiagotatik pasa. Eta batean, eduki dezaket, apoioa. Eduki dezaket, irteera. Eduki dezaket, erdiko kurta. Eta pentsatzen bat leku diferentan, pasa gaiteke. Ja pasatu naiz, gozalduek eta ja espabilatzen hasi naiz. Eta bariko harriko hartzen egunari, banoa pizkanaka. Egin ezatzen estres maila batean ja. Máximo, tope, 3 máximo, Supera, y aquí de ellos 6.
Pertsona ditut niretzat, eta nik ingoen nire mugimendu importantena hientzat. Aber prestaketa hori nola da? Nola kolokatzen naizen, nola korronka baten aurrean? Venga, nizuten nien, zuena da.
segure aski, nire egoteko proiektua gure txorakeri pila bat esan. Baina, niretzako importantena da, nolabait askotan, dantza egiten dugunean, izatekea mugimendu batek oso horri lotuta daude, ezta? Eta mugimendu hori da mugimendu hori. Nahiz eta esan dezakegun, bai ez, gustatzen zait aske sentitzea eta, bai, askotan gauden mugimendu hori. Guk, pertsona ezela milaka gauza kontatu dizakegu. Eta dantzatzen dugunean, azkenean dantza ez da gimnasia, ez da kirola bakarrik, ez da, ikusten. Kenduko bagenio sentimenduko komponente guzti hori, igual elitzake artea izan, igual izango zen gimnasia ariketa bat. Eta nire ustez, pasatzen duna batetik bestera da, guk jartzen diogu guzti hori, ez? Gutako bakoitza, pertsona bezala, interprete bezala edo dela delakoak, baina ematen diogu plus hori mugimendu bati. Kasi berdin zaigu zen mugimendu izan. Baina ni, nire begiradarekin, nire gortuzkerarekin, barnetik adierazten guztiorekin, adierazten izaken guztela nola pozik nagoela, seduzitu nahi dutela, nekatuta nagoela, berdin zaidala, hori guztia. Baina hori guztia gure esku dago. Orduan nik uste oso importantea da, dantzari bezala, pixkat klabe horretan jartzen gehiagoan. Ze askotan da, orain markatu hau, ni markatzen dela, como que el movimiento lo salva todo, ¿está? Edo koreografia bat dagoenean, ya está, nik hau egiten dut, esan diatola mugitzeko, ya está, vale. Zer dago gutako bakoitza, zer kontatzen den nik, ez? Eta nun dago bakoitzaren egia, nik uste askotan, ikuskizun bat, pieza bat, mugimendu bat, funtzionatu, hor dagoela, benetazkoa danean, ez? Ni hor nagonean, kasi eusten diote dozerri. Ni baldin banaiz, ejekutore soi bat pauso batean da, berritu, ni egotea, zu egotea. Eta nire ustez hor dago diferentzia. Ni baldin banago, ni nago. Eta nik ekartzen dut, nire parte bat. Bai? Eta teknikatik dago, dantzakerari ematen dira. Bai? Euskal egin transmititu gauza haue ustuz garrantzitsua dara. Ustuz dantza tradizionalean askotan transmisioatik gauza hauek oso menpeko egoten gerala formazioa urratxa eta guai. Hortik garatago, kontatu zaket zerbait horrekin? Zerbait, anondikan, ez? Anondikotan, bideak infinito agian, bazuta beriak izango ditu eta gatoizak venga, hartu bera binat gabe. Pareak izango gaina, jari iru garrantzik gabe. Zezagitzen bada hor, hartu behar dizule. Bai, agaude denaz? Hartu lasai, Irukote batean, bai, berdintula, Nazten jungo gera, gero irukotetan eta goaz. Hartu, venga. Ez bazu nahi ez, Ez duzu nahi ez, Vale, sacaban a tu espacio, Mercedes. Zabaldu espazio, ez egin korrorik, hauzi zerdila formatibiziba, eta aplikatu, eta... Bueno, jarriko gara aurrez aurre, tengo digula, gauza tekniko oso txiki, oso xifle bat egin. Bai? Saiatuko gara siluetak markatzen. Bai? Zake baterako, zure baldin bat zabete, bat, nere gorputza tal batekin siluetatuko dut ere simple. Eskuakinarian, igual egin duzu. Bai? Siluetak egitera onartuko dut, bai? Silueta duzten bai, kasi galdera erantzun modu bat egitak, bai? Lehenengo baten proposatu movimendu da, zeroteko dena kola, eta hortik aurrazten da silueta. Hemen berdin, un trukantza bat abeste eta listo. Eta... Eta hor dago gara egizuk egiten baduzu,
Hartu gauza sinpletatik, Hasi pixkanaka horretatik. Iatu sinpletasunetik, pixkanaka puntutak, sakon egin lan. Importantea sakonera batekin lan egite, ez gelditu arinkeri batean, bai? Orain egingo dugu gauza bera, baina siluetekin ordez gure gorputzeko zuloak bilatuko ditugu. Bai? Adibidez, horrela baldin bazaude, nik posibleko nuke egin. Ez oaizu, nire zulo bat aprobetxatu. Bai? Saiatzen gara bilatzen, zure gorputz atalen artean, zuetatzen diren zuloak. Bitu, orain elkartuko da talde handixia bota. Bale? Jarraitzen dugu zuloekin lanean, baina aukerak biderkatzen dira orain, kasunetan, bai? Eta ez dugu zertan orden bat jarraitu beharrik, Bueltatzen geha entzumenaren garrantzira eta taldearekiko konpromezuaren garrantzira, bai? Egin gabe. Elkar ulertu gaitezen mugimendutika. Jarraitzen dugu horrela, baina bueltatzen gara siluetetara. Zuloetatik siluetetara, baina horrela ganean.
Taldearen percepzio hori, bai? Eta askatu naiteke, hau da, niku naiteke hemen, eta erabakitzen den ateratzea, eta honea ez. Bai? Bale. Hori bai, bueno, hortik hasiko gara, bazen. Personaje bat sortu nahiko banu bezala. Zuena bat arra sortu, vale? Nola nik Jon izatea. Gau, divertigarriena da, alik eta gehien urruntzean ere izateko modutik. Vale, pues hain izango naiz, kabroi bat, utatuko ez desarrolatuko ino, bakoitzak nahi duena. Eta sokaren barruan hori izatzek. Hola, ez dedin gertatu dela gehiago duazela, dela gehiago bat, ez. Ni naiz ni. Azuzut, bai? Osa, marraztu zazuen pixkat zuen pertsonaia. Berdintzeik zer eta nortzean den. Baina izan zaitezte koherente. Osa, personaje horrek nola iten du farra, nola begiratzen duen, nola usten duen, nola osatzen duen soka, personaje horretiko bazen koherentzi bat bilatzea. Ulertzen da? Bazen. Bien, intasunean.
sokak, segi oinez, egin. Importantea da, ideia, bai? Badakit koska egiten dala, baina horrik uste badagoela koska bat. Dantza egiten dugunean, nondik egiten dugun hortan, dugu leku oso diferentetarankoan, bai? Bale, orduan, mantentzen dugu bisoken ideia hori, bale? Bisoken ideia hori, baino gauza bat egingo dugu. Eta da, orain, apurtzen dudanean, apurtu eta osatuki kontzeptu hori mantentzen dugu. Personajearekiko koherentzia mantentzen dugu. Orain, haustura horietan gertatzen dira topaketak, inakakoak, inakakoak, topaketa horietan, barneratu dezaket, zulo edo silueten fokua. Hau da, nik topatu nahi zuerekin, eta topaketa honetan badaukagu fokua eta gero jarraitzen dut, bai? Baina harremana oinarritu dedila landu dugun ideia horretan, bai? Beraz, bai, personajeia dutxarakun arte gurea da, aldatu zen gero personaje bat nahi. Ez gera guztako bakoitza. Ideiak gobera batzen, jazkera gure pertsonaia da, bale? Beti izango den, sokaren ideia nagusia hor mantenduko dugu. Ez aztu inoiz espazioaren erabilpena eta espazioarekin daukadan harremana. Espazio da guztia, Ez da bakarrik gauza txikia, espazio da guztia. Eta espazio gertatzen diren gauza guztia horiek horretu. Soka apurtu dezaket, soka berregin dezaket, topaketetan ditut zulo eta silueten aukerak jolasten, bai? Bale, bueno, orain, ganiko dugu bat ez dira zentzu batean, eta ganiko dugu sokako partido zaren zure horretan, alde batetik izango dugu norbera bere burua aurkezteko dantza hori, bai? Lehenu mugimendu bat aukeratu dezute, izan daiteke mugimendu hori bera, nebaretik bai ez dute beste baterakoan, joan lasai. Batez ere, ekertzena da izatea, zuek aukeratutako personaje hori, erantzungo dion, zebat, dantza ateratzen aizenean, ere esaldia, zeinok ez dut esan zer datzen
izatea eta ni ordezkatzea. Vale? Agobiatuta baldin badago, agobioa erantzaren izan. Pozik banago, pozik. Vale? Orduan hor ditugu bi gauza. Emagu, bera ateratzen bat izan dantzatzea, bera da sokaren gidaria. Orduan berak proposatuko dio sokari aritzeko moduan. Bai? Igual, aukeratzen dut modu da. Berak bukatzen duenean azkena jarriko da, ezta? Beraz, bera aterako da, eta berak erakutsiko ditu bere moduan. Nahi duen dantzakera, eta berak soka eramateko bere moduan, hau da. Bai? Berak izango beha aurreskulari modu baten, gildatuko dugu, eta berak izango beha banan-banaka ateratzen da. Horretuta? Orduan. Lehenengo guazen ariketatxo bat egitea bakarrik honetarako. Bere dantzakera, bere soka eramatea. Ados? Eta gero daztuko dugu. Ja momentuz oinez espazioan, lasaitasunez. Eta ez du ezer sofistikaturik behar, Behar dugu norberarena. Eta norbera identifikatuna mugimendu hori. Osa, sentitu eroso, kaki indika bondo egiten talderia da, por ello. Baina komponente horiek egiten. Lehenengoak, ateratzen dira. Eta, edo esan urrekoak, eta soka eramateko modu bat proposatzen dizela ia.
super ondo, zuetu lertuta ideia zeintzat, Orduan, baina orain bigarren buelta bat egingo dugu. Eta saiatuko gara pixkat lehen esaten nuena. Hau da, normalki gure sokak hartzen du ritmo bat, eta hor gaude. Proposatzen ditugu mugimendu diferenteak, ino ritmo horren barruan. Ze pasatzen da horri kamara lenta bihurtzen bare. Edo ze pasatzen da revoluzionatzen bare. Edo ze pasatzen da norabidez aldatzen badiot. Bai, pixkat saiatu sokako gideari naizenean, egiten duten horri, ideia oso politak azaltzen dira, baita ere gauza horiek gehitzen. Ez bakarrik izateko dena monorritmikoa, ez da? Momentuarean ohitu egiten naizela, eta, bueno, jazta. Osa, bain aurretiko, bain atzetiko, bain saltoko, bain betik, baina hor nagola, Saiatu pixka bat hori lortzen dugun beste leku batera eramatzen, bale? Ideia berdinetik. Eta saiatu baita ere, zuen personaje horretan ausartagoak izaten. Eraman muturrera. Nola nire personajea nola dantzatzen du nire urratxan, bai? Eraman zazue pixka muturrera. Azkenean da, zuen artean ezberdin duten zaitezte. Seguren nago, aukeratu duen personajea zula zer ikusia bestearekin. Baina dantzakera horiek zer ikusia hundia izaten ari da. Zaitu zaitezte muturrera eramaten gauza. Ados? Beste urratx batetan. Zen bigarren bueltatxo hori.
asko. Eskerrik asko. Aizue, Hostia, nahi bine azkarro guztetan beti denbora. Gauza nahiko nizueke proposatu beste eremu batean sartzeko, azkar bada ere. Cuadernos de ciudad. Bueno, leheno, hasi geranean pixka bat dantzakera, zerrekin egiten dugun lotura, aipatu ditugu zera batzuk, ezta? Eta nahiko nuke, pixka bat, konsensuatzea konbilen artean, horietako bakoitza, adibidez, arratik, jotak aporru salda, nola dantzatu nuke? Nola, nahi esan, ze formazioetan. Nik ingo luke bikotean, ez? Azkenean, egia gero jungeala evoluzionatura porro batean, jo, bikote dantza da, ez? Bikotean eta oso guri bat. Soka bat, sokan, ez? Sokan izanak esaten digu. Harinari bat, bikote korro, vale. Zuet bikote dantza, behiak jota da porru horkarri egun, izten dugu aukera, vale? Korton dantza, informazio... Ingurutxoa? Soka. Bikotean, eta, nolabait soka bikote, ezta? Dantza jauziak? Manangoa? Sortziko taldean, edo baitaren kigenezakeak, manaka, ez? Soziala, ez? Bueno, gauza tingo dugu. Orain, aipatu ditugun dantza hauek, joango naiz jartzen ordenik gabe, bai? Osa, kasi gozen imaginatzea bentsozna batean gaudela, ikastaro batean baina. Orduan, eta guazen pixkat saiatzea askatasun hortatik dantzatzen, bai? Guazen bain dantza sozialen eremu horretara, bai? Eta, jauzi batanean, guazen bakoitzak pixkat polastea, ez? Polasteko modu diferentea daude, ez da? Elkar begiratzen geha, eukizakegu harreman bat, nik proposatu zen, oinez berrian giratzen egiko dut, bai? Edo atzetik ingo dut, bale? Ozen zaitzen pixkat polasten, divertitzen. Zertako dantzatzen dugu batzutan, dantza egitearen plazerragatik, ez? Lehen ongea pixkat ez, ariketatxo batzuk egiten agia, igual, arlo estenikoarekin edo harreman gehiago zentzen, gozen nahi dantzatzea, gustatzen zaigulako dantzatzea, eta punto. Bai? Hugo gala sartzen, baina zentzu horretan, jauzi bat, venga, jartzik akorroan egiten dugu, jota bat, venga, usten dut azten egin zurekin, beste bat, aldatzen dut, baina, disfrutatu, bale? Eta disfrute hortan, guazen ere, uniformidadetatik aparte, gu izaten, zutako bakoizte izaten, eta divertitu. Vamos? Venga, ba! Bueno, dantza loturik ez ikusi zerrenda, baina azalduko diare bai.
Tenemos muchos, pero you fill up my senses like a night in a forest, like the mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You feel like
minuen, amantatzue, zabaldu eta hartzu eratu minuen. Goratako da punta pixue eta gorago zenuen, goratako da punta pixue eta gorago zenuen. Hankarikaltzeu ezin badozunak kontu eixu buruen, hankarikaltzeu ezin badozunak kontu eixu buruen. Estresatzen duguna entzuten duguna, bat izan dira. Zaitezen automata izan, entzuten degunari erantzun, bai? helburua etzan zer erakustea, baizik eta, bueno, ikuspegi bat ematea, ezta? Euskal dantzak bere aniztasun guztian eta bere irakurketa guztietan osatzen duen abanikoa batetik, eta aukera posibleak eta norbait bere zaletasunetik, bere gogoetatik, bere jardueratik, iriki ditzakeen ate diferente, bueno, pues hortxe guztea, ezta? Hoxe, placer bat, eskerrik asko zuen jarreratik eta bueno, como ya sabéis, este acto entra dentro de la 25 edición de Río Narcico Folclore Jaialea que organizamos desde Baracaldo. Hemos organizado este acto con la colaboración del Teatro Baracaldo y el Espacio Danza La Bea.
¿vale? Y como hacíamos 25 años en el festival, pues pensamos que queríamos ir un poquito más allá y que mejor que una clase con John para, digamos, subir de nivel el festival. Y a todos los que colaboran en el festival, pues les damos un recuerdo, que es el logotipo del festival, ¿vale? Que es este Chistulari que habréis visto en los carteles, ¿vale? Y que es para John. No esperábamos para nada que hubiese tanta gente hoy. Muchas gracias, de verdad. Gracias a John, gracias a Ana y al teatro. Y a ver si podemos repetir el año que viene.